85ean, Polloeko hilerria txiki geratuko zela aurre ikusita, Donostiako udalak lehiaketa abiatu zuen, ametsa gainean hilerria eraikitzeko. Jorge Oteizak hiria eraldatuko zuen egitasmoa jarri nahi izan zuen martxan. Hortxe ikusi zuen Oteizak azken aldian buruan zuen gogoeta martxan jartzeko aukera. Halaxe azaldu zuen. Pentsatzen nuen ura zela tokirik zirraragarriena eta egokiena, Montevideoren planteamenduarekin ia zeruko erlijio monumentaltasun entxegu bat egiteko. Ia airean suspenditutako eraikina litzateke, eta aurrean hildakoak zerura eramango lituzkeen aireportua. Jakina denez, etzen aurrera atera, eta oriotarra nola ez gozo jarri zen. Onartu zuen, argazki eta maketak aurkezteagatik etzela onartua izan. Funtzionario ez jakin batek jarritako oinarriak zirela jakinda ere, hiri atzeratua den honetan. Gutuna idatzi zuen prentsan, ehorzleen herria kritikatuz. Gehiago jakinei baduzu, egin atzera begira.